Gabon, pilotazale, Gabon Zaldibartik asteroko itzordura, ongi etorriak ostegunero legez, Olazar txapelketarekin bat egiteagatik eskerrik asko, final laurdenetan sartu da txapelketa, 36. ekitaldia, beraz dagoeneko azken txampan sartuta, txampa erabakigarri horretan sartuta, eta hemendik aurrera ikusiko dituen pilotaria, denak ere txapelaren bila buru belarri, lehentasun moduan denboraldi honetan aurten Zaldibarren protagonista izatea. Enrique, Gabon! Gabon! Bueno, eta astero legez, gaur ere bi partida eder, Lauterdikoan, Lizeaga eta APS ikusiko ditugu, Nafarra bat, besteak Gipuzkoarra, Lizeaga bi partida irabazita eta APS-arentzat lehena, zerrenda buru izan da, partido polita. Bai, pronostik gabeku ez. Lizeagak hemen dituen partidu ikusitxe oso ondo jokatitut, oso ondo ibili da. Baina APS-a gore onda grupuen, da udi oso nahin jator. Orduen, segun zelan datozan edo zera, hori partidu zeinek irabaziko da den esati oso zaila da. Bata zein bestea julik. Bueno, honena izango da, ikustea eta norke irabazten duen, zuen kabuz bertatik bertara ikusi eta kosatzea, eta gaur abizen ilustre asko Zaldibarren APS-a aipatu dugu, Etxanizen semea ere hemen izango da, Zubizarreta iraitzen anaia gazteena ere bai, duela gutxi, Kaiolan promozio mailan irabazi duen Ataundarraen anai gaztea ere ikusteko aukera izango dugu, beraz izen haundiak eta seguru etorkizunean zerezana emango dutenak. Jaialdi astera doa, beraz gu ere gertatu egingo gara, hemen gertatzen den guztia zuei kontatzeko. Hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak, dagoeneko beroketa ariketak eginda, epaiari pilotak entregatu eta paseilloa egiteko gerriko gorriz, behin eta APS-a hariko da, gerriko urdinez, einaute Lizeaga, txalo zaparra da, gaurkoan Zaldibarrera armaietara etorri diren, Olazar pilotalekuko armaietara etorri diren, pilotazaleen partetik Txapa Zerura, Leon Castilloa urdin, horrenbestez, eskorri, horrenbestez, lehen sakea beina eta APS-ak izango du azteko. Eta ezaugarri fizikoei begiratuta, Enrique, zer ikusirik ez, beina eta APS ikusten dugu, ez dela korpuskera haundiko mutia, gaurkoz pilotan aurrelaria izan da ere, mutila haundiak ikusten ditugu, indartzuak, ez da, kasu honetan APS-aren kasua, seguru bizi izango dela, eta inaute Lizeaga berriz mutila haundia, eta dagoeneko fizikoki ere sasoiko ikusten zaiona. APS-a haundia ez da, zabala gorputza egin jedeko. Da, dekon adinerako 18 urterako oso ondo dabil. Da, gorputza 18 urterako asko egin jedeko, eta ondo egin da. Da, Lizeaga barreza zabala ez behi duzia. Bortxe... Gorpuz diferentiek, aber ze egiten da. Akaso, oraindik ere, egiteke dagoena Lizeaga bera izango da? Lizeaga, ezke hori behakitxe besta erraza. Lizeaga interkeze hilek izoze, gorputza hundizo dudeko eta arrazo hundizo. Hortxe, ikusiko dugu zer ematen duen neurketak, lehen sakea beina eta APS-ak hortxe da, goizu edarra Nafarra sakea egiteko gertu, sakea eskerparetetik ondo atera zaio Lizeagari, eskerrez hartuko da APS-a, eskerrez botera Lizeaga, luze jokatuz, 5. kuadrotik eraman, orain aurrera egindu Lizeagak, baina indartzu eman dio naiz eta 5. kuadrotik atzeraka eginda. Hor bazirudien erasolako aukera hona izan zezakeela Lizeagak, baina pilotak da indartzua izan da APS-arena eta abiatu denerako indartzu etorri zaio Lizeagari eta ezin ezer egin. Ez dugu ondo kalkulo, pentsa dugu hor bino zabalero bat horrekakola, eskerretik eskerrera da injertzu juntat da zin dugu harrapokuz, ez da ondo jarritxo. Hortxe da, bigarren sakearen bila, peinate APS-a Juantxoren semea, urte batzuk pilota jarraitzen ari dinenen
Dako, Juantxo ezaguna, aficionatu mailan txapelketa asko irabazitako pilotaria. Bai, hemen bertan, bai, Olasarro, bai, ez da urtetan, bai, hori Olaizolakin, Peztegiakin, jorrekin, Armando da horrek, danoko, hemen batera egitezin. Egongo alda, Juantxo apesetxeak aficionatu mailan irabazi ez zuen txapelketarik. Asko ez dira egongo, Asko ez, zeurte hainbat urte iban da, urte asko, ginezkero. Bueno, hortxe da, 2-huts, bigarrena sakez egin du apesetxeak, hirugarren sakearen bila, Ezkerrez Lizeaga aurrera egin du apesetxeak, Ezkerrez hartuko da Ezker Gantxoa, Zabaletik Lizeagak moztu, gaizto jarri, Ezkerrez pilota atzeratu guran apesetxea, Ezker Gantxoa luze, Lizeagak ondo, pilotak da ona, Ezkerrez eraman apesetxeak, erasora pasatzeko aukera Lizeagak, bolea zorain lautik, indarrean, Ezkerrez apesetxea, Zabaletik botera, bildu eta indartzu jarri, benetan tanto ona jokatu du Lizeagak, eskuinetik pilota bizi ateratzen zaiola erakutziaz eta lehen tantoa urdin. Bai, lehen da tanto zerezu jogatu duen Lizeagak, arrez gehu askoin barik eta emoten pelotiek, holan jogatzen da, nien ondo jogatzen da Lizeaga berate. Eman egin dio, bai boleaz eta baita botera ere, bizi atera zaio pilota eskutik. Bai, izan leke partidu deula. Hori da. Eta guk partida ikusi gura gure dugu. Bai, guk eta hona toro dien ape partidu ikusi gure, bai, beti ikusti ez da, erraza izaten. Bueno, bat eta bi, hortxe da. Einau Lizeaga, sakia egiteko gertu, txapelketa honetan, hirugarren garaipena, errenkadan lortu gura du. Lizeagaren sakea, eskuinarekin sartuko da apesetxea. Lizeaga indarrean, eskerpaletaren bila, ondo eraberean defentsan apesetxea, dominatzaile. Lizeaga altuera eman, bere buruari denbora emateko apesetxeak, ezkerrez hartuko apesetxea indarrean, orain bipareta legezarrean Lizeagak, efektuarekin berriz apesetxeak, iritsi eginda Zabaletik, baina nahiko behartuta Lizeagak, txokoan luze apesetxeak, ezkerrez Lizeagak, tantu gogorrari gara ikusten, ezkerrez iez egindakoa apesetxeak, eta gero hanketara etorri zaio eta Ormabikoa bipareta egiten ahal egin du da Lizeaga, ez zen erreza eta behera egin dio iez. Ez zen erreza, bai, eukeri beuen, bai, hori danoik hainbesteko tanto luzien, ondoa zarteko alau tanto da. Bai, gogorra izan da tantoa, Bai, tanto gogorren ja. 3-1, apesetxea aurretik irabazten. Bueno, Enrique, eta igandean, Bizkaia pilotalekuan, Altuna eta Peio ikusiko ditu, gaur egin dute material aukerak eta zetra sartzen diozu partida horri. Ni Altuna salinaz, baina urten aspaldizen nabile Etxebarria ondo jokatzen hasi udatik ona, da pelotari bat olan jokun deunien argi. Eneuk ezebe mongo Altunan aldebe. Da Altuna salinazela, baina olan pelotari bat jokun deunien argi. Bueno, ikusiko dugu, hori igandean ikusiko dugu, bien bitartean goza daigun, Zaldibarren Olasar pilotalekuan jokatzen ari den neurketa honekin, bigarrena sakez apesetxeak. No, eskerrez, gerri ondo makututa bildu du, Lizeagak, baina gero Zabaleko txapara. 4-1. 2016an jogatu hemen finala. Lute herri barrun, txapleta ban. Altunak. Etxebarria, Peiok. Altuna apuntautu onzan, bai ezaba jokatu ziko minaz da zeraz, da ezaba jokatu Peio Etxebarria, bai. Da kontra dizue aduni segolako erdi balzubatola mulato tipoko bat, ondo kampionatu itzela iban. Da fezinue nik usoten egin dine. Azte biltzartin deitu dudan letxera, eruen kontura, hartu ordua, da entrenetan birritzen torza. Serio, beraz, serio. Ba, serio, gero galduan finala, baina, bueno. Alegin egin bintzat, da kuston ilusio bine. Lizeagarentzat aukera, aurre erdi-erdiko errematea, ondo defentsan apesetxea, eskerrez Lizeaga, botera apesetxea, dominatzaile Lizeaga, luze jokatuz, eskerrez apesetxea, orain aire sartuko da, pasatzen utzi du, ez du neurtu ondo, horre pasatzen utzi du eta botea nabarmen garbi barruan izan da 5-1. Bai, holan, klaru kizik onduk ide peloti joteko bai, Bai. Bai, txitza, bai, ez du, ondo kalkulo. Bai, etzen... Ostantzin, hori jobi ban, errez harraputuk idute bertan ondata. Erabaki okerra hartu du, kasu honetan. 5-1, behin eta apesetxe irabazten.
Hor dago Izuetarra, bebetik. Ezkerrez Lizeaga. Zer ez da zuzak galtzetako. Bai, entregatu egin du orain Apesetxeak, nahi duen egiteko aukera Lizeagak, luze jokatu du Ezkerrez Apesetxea, orain aire sartuko da indarrean Lizeaga, aurkaria behartuz, Ezkerrez, zeharra, ze tantoa jokatu duen kasu honetan Einaute Lizeagak, dena egin du ondo, Dena ondo eta ametu, zelan? Bikain, esker gantxo, bikain bati esker, baina lehenengo eskuinarekin eman egin dio. Ondo emon da, sakau ondo, eta gero emon pelotiai. Hortxe ikusten dugu, azken errematea eskerrez. Goiti bera, jota txapi, justo libro, eta zabaleko txapi bai. Nola markatu duen, bikaina izan da, Nala Lizeagak egin duen tantoa. Justo izin da tanto, Iritsi egin da, iritsi egin da. Bai. Apesetxa, hanka bikainak dituela erakutziz, baina ez da nahiko izan Tantu ondo imizako eramateko. Apesetxea garrapa duzitzeko. Hori da. Bueno, defentsan bikainari da Apesetxea, Biken. Bitxe da bizo, oin hartien bitxe da bizo, ondo, Bai. 2-5. Einaut Lizeaga, sake egiteko gertu. Astigartarra. Hor da, ezker paretaren bila, sakea da, bikain sakean, 3-5, lehen sakea Lizeagarentzat. 3-5. Sake izan da, Enrique. Bai, izaki, ondo tata. Itxi balotzak eitxu gabe, bera ino itxibikotzan juten, da gero eruteko, da erun da hidi ikentute. Claro, honak aire behize profesionala beste inkuten dira. Bildurri gabe, aurrera. Buena are beste ez da behingo, bai ekun bai. Gaur-gaurkoz aireke joko espaukazu, jai dago, Enrique. Bai, hori Holanda. 3-5. Einau Lizeaga, sake egiteko gertu. Beste sake bizi bat, ondo errestoan Apesetxea, Ezkerrez Lizeagak luze, botera Apesetxea dominatzeko asmotan. Eskuinez Lizeagak aurrera egin du Apesetxeak, baina ez du neurtu eta atzera egin behar, ez du ondo neurtu. Erne orain, Ezker gantxoa Lizeagak zabaletik bildu eta Ezker paretera naita. Apesetxeak orain boleaz txokoan behartu, iritsi eginda Lizeaga, bipareta efektuarekin sotamanoa. Apesetxeak eta nola erantzun dion kontrarazoan beste hormabiko batekin txapela gentzeko moduko tantoa izan da, bi pilotariak ondo eta azkenean Zabaletik bipareta Einaut Lizeagak 4-5. Zabalien justo zamarra harrapau eta gero zelan bipareta sartu da Lizeaga oso ondo pelota. Bai. Lizeagak irebaz bizeo gaur, eta Apesetxea domina egiten dau, pelota duen berak eza jototza eta ez totza izten beheleku jokatzen. Jokatzeko dago, Einaut Lizeaga. Hor gaizto garri du Apesetxeak, hortzik ikusten dugu, baina ondo moldatu da, gero sotamanoarekin moldatu da bipareta egiteko efektuarekin gainera, iritsi egin da Lizeaga eta kontrarazoan berriz ere hormabikoa, laugarren tanto egiteko, 4-5. Ondo Einaut, ondo Beñat. Hor da Lizeaga. Sakea bebetik, haure indartzua, Ezkerrez ondo Apesetxea, bolea sartuko da indarrean Lizeaga, botera. Ezkerrez Apesetxea eta hor nahi zuen egiteko aukera zuen, 3. kuadroan dominatzea pasatzeko modukoa. Ez da gauza bat, baino gehiago pentsatu duen edo zer, Nahi boize pentsatu eta lurrera. Horma bize jotako posturi hartutza eta gero mosteku eta nahi pentote nahaztute bidea labera. Ez du jakin zein bidaben, da gero Holanda bilenien ez bat ez bestizta. Hori da, azkenean ez bat ez bestea. Beheko goltsoira, 6-4. Apesetxea aurretik. Bere buruarekin azerre, Einaute Lizeaga. Hor da ja, errestorako gertu. Rest. Astigartarra. Bai hartu du. Apesetxeak, sake luzea, Ezkerrez Lizeaga errestoan. Airaren bila Apesetxea, kantxaren erditik, Ezker gantxoz tanto egiten ahal egin du da. Sarri izaten dugu, kantxaren erdialdean Ezkerrez hartzen den ez dela samurra izaten. Erdize bino Zabalero gondaganera, hortik asko bajatu da gutxi bera peloti, estantzin kanpo urtu gonda. Ondo neurtu behar da, distantzia eta kasu honetan kontrakantxara. Apesetxearen ahalegina 5-6. Einaut Lizeaga, sakerako. Bai hartu du. Gipuzkoarrak pilota luze jokatu du errestoan. Ondo Apesetxea, aire sartuko da Lizeaga. Boleaz, botera Apesetxea, luze jokatu gura du, dominatzera pasa gura du, Ezkerrez Lizeaga. Botera.
Txokoan luzea, pesetxeak, ezkerrez ondo Lizeaga bikain pilota atzeratuz. Errezkentzen da enpelotu. Bai, eta orain txokoan bizi jokatu du, abiadura eman dion, nola moztu duen, tanto bikain hau ere, eta berdinketan, neurketako lehen berdinketa, zeina. Da erregalu gehiago egiten dugu Lizeaga, bai, jokatu velozia gehiago beru moten da bil, gehiago behon edo militan dutantu da. Bai, ona eta txarra ia dena berak egiten du. Bai, dana berak egiten du. Apetetxea fina da bila, gitxia ugalduta zerin, bai, Lizeaga be... Arriskutsu dago Lizeaga, arriskutsu. Zeina. Behin hau Lizeagak 6, behin eta pesetxeak 6. Hor da Lizeaga, zake egiteko gertu. Pilotari bote batzuk eman. Kontzentratu. Aurrera begiratu eta badoa, zakearen bila. Eskuinez. Luze egi. Eta bat azin beste errestuan oso ondo gaurkoan, Bai, bizek ondo horreztetan. Leute erditzen barruen genealin ikin dago tanto asko, bai, bizek ondo horreztetan. Bueno, hor da, zake egiteko gertu berriz ere inaute Lizeaga, bigarren aukera izango du. Lizeaga bebetik, sakea da, eskerrez ondo apesetxa, pilotaren bila Lizeaga, esker gantzua da, rainaut. Sake izan da ona, eta gero bikain joan da pilotaren bila, eta nola gurutzatu duen esker gantzua bikaina izan da, 7 eta 6 Astigartarra aurretik. Bai, jolan Kruzeuzko binakabe tantu itxeko esker gantzu di horrek, leuterdi barrun bakarrik ez. Binakabe holan Kruzeuzko peloti. Hor txerrepikapena, sakean luzea. Saka ondo, barreztuen. Pilotaren bila joan da, bat eta erdian, esker gantxo bikaina. Ondo gurutzatu du, abiadura ere handia, pilotaka da bizia, eta tantoa txapela kentzeko modukoa. Ba. Apetetxea ondo da bil. Galdu ez da fina hau, bai, inerrin gehiago Lizeaga da. Dominatu egiten du Lizeagak, dominatu, tantoa, normalean. Dominatu egiten du. Hoi, ingoitxu diskuidun batzu Lizeaga goren, zer mongontza zua. Bakoitzak bere ezaugarria dituta, ez? Beren neixekeri demostrako dugu nina, apurban, gana sufrenitia. Ez da erreza. Zenturretan apesetxea seguruago da. Bai, hortan apesetxea seguruago. Bai hori, holan, besti erasun da bilenien. Peligrosoa da, arriskutsua. Beste erosun da bilenien hauntetik, ez da erreza. Bueno, 7 eta 6, eta momentuz asmatzen ari da, Bai. Hor da Lizeaga. Bai hartu eta badoa. Zakearen bila, beste zake luze bat, eskerrez apesetxea, aire sartuko da Lizeaga. Luze jokatu gura zuen orain txokoan, eskerpaetetik pilota atera egin zaio. Eskerrez Lizeaga berriz ere, pilotak da ona, Zabaletik behartuta, baina ondo apesetxea, Lizeaga behartuz, eskerrez Lizeaga orain txokoan jokatu gura zuen. Eskuinez apesetxea aurrera egin du Lizeaga, baina entregatu egin du bitardian apesetxeak ere iztio zer egin pilotari. Eskerrez Lizeaga, nahiko tanto aldrebeza orain arte jokatu dutena batak zein besteak. Eskerrez Lizeaga atzera indarrean, apesetxea Zabaletik behartuta, Lizeagak ezin, hor pilotak da ona, eskerrez ondo zabaldu du. Apesetxeak eta azkenean Lizeagak ezin, zazpina. Ez dutza munbultek gorputzei Lizeagak eta zabaleruz behir ondata aurreruzko eta frontotik kanpora. Ez que holan etorritxe bultartzi gorputze be, kanpora deula joten dau. Kanpora behi deula jo, ezkero normala kanpora joten. Bai, mutila hundia da, eta kaiolan ere movimentuak azkarrak dira, eta ez da samur esango eurentzat ere, Ez. Justu nahi dut bultartzia, ez da. Bueno, bigarren berdinketa, zeina eta orain zazpina, deina eta apesetxea, sakea egiteko gertu. Oizuetarrak, sakea egin du, eskerrez Lizeaga, gora joan zaio, ondo sartu zaio pilota eskuan, baina... Errestasuna, saki eduteko errestasuna, baina kontrola duzik, Hori da, gora joateko arriskua, eta hori gertatu zaio. Bigarrena, gora bidaltzen duena. Bai, gauze harra da, errestasuna las peloti. Eta ikututean, goiko txapan zirre... Bera botatzea baino, seinale hobea da, gora botatzea. Bueno,
8 eta 7 berriz ere Beñat Apesetxe aurretik. Orain egin behar duena da, indar guzti hori kontrolatu, ez? Kontrolatzen ikasi. Bueno, bastante da bile gaur. Bai, ondo ari da. Orain ondo errestoan, eskerrez Apesetxeak luze, eskerrez Apesetxea behartu gura, eta baita behartu ere. Eta bost kuadroa, Apesetxea, Apesetxea borti behar da nahi nezin. Hor da Lizeaga, eskerrez, kantxaren erditik Apesetxea. Botera orain, bi pilotariak, indarrean, eskerrez Apesetxea, indarraldetik freskoago Lizeaga. Eskerrez Apesetxea, orain pausu bat aurrera Lizeagak, bolea sartu da. Apesetxea behartzen ari da, luz eskerrean pelotaka da bikaina, eraman egin du Lizeagak, Apesetxearen aukera eskerrantxoa, edarra, ona. Beñat Apesetxearen tantoa hor bazirudien, une batean, behartuta ongo zela, baina eskerretik eskerrera pelotaka da bikaina jo du, dominatzera pasatzeko aukera izan du, eta ero zein ondo bukatu duen. Hauxe pelotaka da, luze jokatu du, behartu egin du Lizeaga, eta gero pilotaren bila joan da, eta bikain gurutzatuta. Eukeri harrapu da nien, ez du barkatu. Kuadro eta sartu da nien, oso ondo amaituta. Bai, baina une batez behartuta egon da, Apesetxea bera, Oingo behauki dugu domineta. Bueno, partida polita ari gara ikusten, Enrique. Partidu polita. Batak irabazi, zein besti irabazi, hola namitzen bada besteko gotzaik. Ez deleko bat eragutu gara, dana ezin ja irabazi. Hori da, 9 eta 7, Beñat Apesetxe irabazten. Hor da, Nafarra, eskerrez, Lizeaga arrestoan, pilotaren bila, Apesetxea txokoan utzi du, iritsi egingo da Lizeaga, eskerrez pilota atzeratu, kanpora. Kanpora, 10 eta 7 hor eskerparetan sartu egin zaio, biltzen alegin du da, baina pilotak iez egin dio 10 eta 7. Berriz ere irutantuko errentak, gorri. Bai, gorriz eske finegu dau, ez dugu galtzen. Lizeaga erreza galtzen dugu, egin behitxeko errestasuneko, galdu egiten dugu erreza. Horre pitxe kontetan dira, egiten dienak eta galtzen dira. Jotzaileak normalmente hori izaten da ez, tanto egiteko aukera gehiago izaten dute, baina galtzeko joera ere gehiago, ondixiago izaten dute. Joera gehiago. 10 eta 7. Gorria aurretik, Beñat Apesetxea, hortxe da, sakean. Eskerrez Lizeaga, pilotaren bila Apesetxea, bigarren kuadroan, txokoan, iritsi egingo da Lizeaga. Luze jokatu du, eskerrez Apesetxea, botera jarriko da Lizeaga bera ere, zeir arte torri da, eskuinez ondo moldatu da. Aurrera egin du, Apesetxeak txokoan deja da egin du, oso behartuta iritsi da Lizeaga, gero uste dute zabalean deja da egiten alegin du dela eskerrez. Zerbait jokalde egiten alegin du da, baina ia pilota ikutu ere ez du egin. Alegau, justu. Berandu injata, gero berandu heldute deja dien jeiti egatxa. Txarripikapena, bai, nik uste dut hor zerbait egitea gura zuela, baina... Bai, zo zerbait eguritzen dugu, ja. Justo heldute hori nio jugadien. 11 eta 7. Bueno, aitaren batean lautantuko errenta lortu du, Apesetxeak. Hor dago aldia. Bueno. Partidu ikusten parau tantedorre ikusi barik eta antzera da bizelakun da. Tantedorre behitu eta lautantun aldia. Zer den seguru izatea, pelotari seguru izatea. Pare gutxi egitea legia. Eskerreza Apesetxea. Boleaz, matxeterera. Lizeaga orain eskerrez hartuko da indarrean, bipareta ez azkenean, gorputzarekin engainatu egin du. Denok uste nuen, bipareta egingo zuela horre preso harrapatuta zuelako Lizeaga, baina txokoan deja da efektuarekin, eta useindu ere ez du egin, Lizeagak 12 eta 7. Horma bize marka gutzaz, da gero efektua zulora jo, eta kompletamente galdute txidu. Bueno, eta txeden hartzera. Txapagan justo buena izan da, eta tanto buena izan da, goa txogatik jo galu tanto. Atxeden hartzera orain bi pilotariak Lizeaga einaut gero jokatuko duen bere anaiaren ekainen agindua jasotzen ari da eta Apesetxea berriz, Beñat bere aitarenak, Juantxorenak hor ikusten du, Juantxo aginduak emanez. Etxeta guztetan bat bera. Anai bat besti konzeku gemoten jokatu horretik, nire utzat egun itxarren ez. Atzetik nobera jokatu behar da aurretik konzeku gemoten notia, egunik goizu itxarren etek. Bain, Laster, berotzera joan beharko da, Laster. Bueno.
Gero 10 minutura izango ditu, guk erreportaje ematen dugun bitartean gaur gainera. Emakumezkoen iazko finala berreskuratuko dugu, Amaia Aldaik eta Olatz Agirrezabalak jokatutakoa. Gonbidatuta zaudete, lehen partea amaitzen denean, iazko finalean gertatu zenaren berri izatera, oroitzapenak berreskuratzera. 12 eta 7, behin eta APS irabazten. 5 tantuko errenta orain arte izan duen handiena. Hor dago Izuetarra. Jokatu du Ezkerrez Lizeaga. Kantxaren erditik Ezker Gantxoa. APS-ak irrizte egin du Lizeagak, iritsi da, baina ez da ondo jarri pilotara eta 13 eta 7. Pasau bila, larra aurrera ikunda pelotan, pelotik gorputzera etorrizako. Bueno, hortxe. Beste tantu bat gorri, 7 egon da neurketa Enrique, 6 eta utxeko partziala, 13 eta 7. APS aurretik. Hausteko arriskua, orain partiduak. Bai, hausteko arriskua. Bueno, ingo du besta abizan bat Lizeagak, baina... Gaia baduka, honek... Besti segurua ikusten da, eta holan segurua da bilen nahi, zaila ikusten da, tantu da. Ezkerrez errestoan Lizeaga, luze jokatu du APS-ak, aire sartuko APS-ak txokoan. Ezkerrez Lizeagak atzeratu, luzegi. Hor buruz gain pasatzen ahalegin du da APS-a, gero dominatzera pasatzeko, baina ez du ondo neurtu, pilotaka da indartzuegia izan da, 14 eta 7. Beti gora emotza eta holan beti gora emonez gero erreza da, luze izetie. Hau duten sasoiarekin, lauterdia beralakoan pasatzen dute. Bai, beti gora, eta klar, horredakon erreztasunez beti gora emonez gero, lauterri pasatire, daunik erreza. Bai, seku hasiko bagina, lauterdia ezingo ginuke pasau, baina honek sasoia daukata. 14 eta 7. Aitaren batean, behin eta APS-ak ies egin du, markailuan. Ezkerrez Lizeaga, APS-a, Ezker Gantxoz, Lizeagaren aukera, indarrean jokatu du, eskuinez APS-a pilotatzeratuz, eta hau ere luzegi, beraz, aspaldiko parte, 7 eta utxeko partzalaren ostean, tantoa urdin, 8 eta 14. Justu, nizen dago ingu, lehengu, buena izen dago ingu bat, atrebidu inatza izten da, ondo urtotza. Eta zuzenean, uste dut, saskira doala, Einaut Lizeaga, beste zerbaiten bila. Bai, eta aldatu egingo du, ziur, beste bat aukeratu du, orain, beste biak ere bai, saskian geratzen diren 3 pilotak ari da probatzen. Bizitzen biliko da, baina Lizeagak hemen ikun partidu honenak, da ies dabe, pelota motel-motela zitu, Akaso nahiko du tanto azkar egiteko bizia edo? Bizia, pentsau, bai, bizizaz, bai, pelota motela guaz, behorrek egiten deukitzea galdu, eta emon, motelaz behorrek egitotza besti pino gehiago. Bueno, ilustre asko esan dugu gaur, pixonduiko izenak, eta armaiara behiratu ezkero, ia astero legez, Jose Luis Mendilibar ikusi dugu, Jokin Etxaniz eta bere aita Miguel ere bai, hauek asterakoak dira, Reyes Azkoitia ere hor dago, ez du inoiz kale egiten Reyesek ere, Joserra Garai ere bai, baikoko nagusia. Beraz, ikusmina handia, gaurko jaialdiak, Zaldibarko gaurko jaialdiak, eragin duena, sortu duena, hor da, errestoan APS-a, bebetik bipareta egiten ahalegin du Lizeaga, kateatu egin zaio hor, eta... metro irure inego normalizak. Oso arroa, atera zaio eta kontrakantxara, 15 eta 8. Sakauta, sake hona eruen. Bai. Aukera zuen, Ahosko zuloko peloti harraput, naha joda ben, zazo baten frontizen erdide ino dut. Bueno, beste tanto bat gorri. Amazortze jenetz, urteko itxoko maila hunditxe. Gaur gauza politak ari gara ikusten. Partidu hona, azte mailako ikusteko. Hor da APS-a. Sakean luze, Ezkerrez Lizeaga, ondo bikain errestoan.
Bostetik, indarrean apesetxea, boleaz, Lizeaga indartzu, eskerrez apesetxea, Lizeaga eskergantxoa, ona da! Ez da iritsi, ia bai, zenola abiatu den kontrakantxara apesetxea, baina Lizeaga jokatu duen tanto hau ere, ona izan da, dena egin du ondo eta azkenean eskergantxoz bikain amaitu du, 9-15. Eskergantxo duna jota, baina apetetxea belduin ja, bat uzin jau ina, atzara karri ezin dau ina, frontixa, baina apetetxea belduin ja. Hortxe ikusten dugu, ia armaietaraino iritsi da apesetxea, pilota jodu bai, baina ezin berdean sartu, eta horren bestez tantoa, urdin, Inau Lizeaga, oraindik ere badauk aukera, 9-15. Sakean, Astigartarra bebetik, sakea da, bikain errestuan apesetxea, iruan Lizeaga indarrean, apesetxea eskerrez, defentsan, bolea sartuko da orain, Zabalera naita sekulako violentzia eman dio, jaso apesetxeak eta tanto, bikain jokatutako tantoa izan da, bikain Einaut Lizeaga, erasoan benetan aparte izan da bolea Zabalera naita bota duena, baina iritsi egin da apesetxea eta iritsi bakarrik ez. Gaizto jarri eta tantoa egin ere bai, 16 eta 9. Gaizto moztu zulora, txapagan justo, eta gero orman aile gorduko gazta gina pelotia. Askoz gutxiago egin da, beste askotan tanto egingo luko Lizeagak, baina mutil honek apesetxeak hankaz ditu, ikaragarriak eta iritsi egin da. Hankaz ditute pelotan egiten dau. Nagusize moduen. 16 eta 9. Boleak da Lizeagarena edarra izan da, Zabalera, buf. Eta apesetxearen erreakzio ere, txapela kentzeko moduko eta gero kolpe hartu du Lizeagak. Ematen du ez dela ezer, kolpea baino ez. Eta hortxe ari da, gorputzari buelta manguran. 16 eta 9. Beina eta apesetxea. Sake egiteko gertu. Bai hartu du. Eta hor da. Luze jokatu du eskerrez. Lizeaga, bian ez du gurutzatu behar den moduan apesetxeak, eskerrez hartuko da Lizeaga, kantxaren erditik luze jokatu eskerparetaren bila apesetxeak, gero Zabalean behartu, bikain Lizeaga, boleaz apesetxeak entregatu egin du, Lizeaga nahiteko aukera, luze jokatu du, bikain, ondorain Lizeaga, nola amaitu duen tantoa, entregatu egin du apesetxeak, behartu egin du, tantoaren zate handi batean apesetxeak, Lizeaga, baina honek defentsa ona erakutsi du, eta gero aukera izan duenean pilotaka da bikaina, eskerparetaren bila, 10 eta 16. Da emonda pelotia, atzeneko... Bizi, bai. Kortadi emonda, ninjerazkoaz. Bueno, ez duela azken hitza esan oraindik ere, Einaut Lizeagak. 10 eta 16 abantaia ona dauka, apesetxeak. Abantaia ona dauka, Lizeaga jokatzen da bila. Bai, biribildu egin behar. Bueltaia emotik gatsa ikusteako zebesti seguru da. Bai horrek emototzen modu noin zulotik eta bideo. Bai, orain zulotik, eskerparetetik atera, zerbait aldatu gura du, hortxe da Lizeaga. Zuloa. Bai, eskerrez apesetxea, kanpora, zerbait aldatu guran eta bere helburua lortu du, 11 eta 16. Bueno, gauzak probatzen, Einaut Lizeagak zerbait aldatu gura du, baina eta apesetxea bere lekutik ateratzeko. Orain Zabaletik aterako du, berriz ere. 11 eta 16. Bai hartu du, txikusten dugu, Lizeagaren hankajokoa. Eskerrez, apesetxea, hor bebeti sartu behar izan da. Lizeaga gurutzatzen ahalegin du da, baina ez du asmatu 17 eta 11. Ez da, jafetetxea, efektuaz, ez da... Restoan, bai, nik uste du baietz, bai. Efektu motza eta... Bera egin du. Frontizin berutzen jo. Bai. Da, erbesti bere ezak eusi. Bai, efektuarekin egin du errestua eta gaiztotu egin zaio Lizeagari. Horrek ero, bebeti sartu behar izan da, eta etzen erreza hor gurutzatzea eta azkenean bere alegina. Lizeagaren alegia beheko koltsoira, 17 eta 11. Horretan eugi izan ona, behen denporan. Restu egez... Efektuarekin eta eugi artista zen kaiolan. Hor da, eskerrez Lizeaga. Iruan apesetxea indarrean gurutzatu, Zabaletik Lizeaga orain boleaz apesetxea.
Lizeagari denbora emango dio, luze jokatuko du, behartu egin du apesetxea, honek kendu ingurazioan, ez zuen nahi erraz usterik, eta ematera joan da, eta iez egin dio goiko goltsoira, 12 eta 17. Behartu askotan inau, Ba, askotan. Askotan behartu. Gehiago dominatu du Lizeagak partida honetan, apesetxea bera baino. Apesetxea seguru eta galdu uste egiten da ofizio gehiago eta hortik ibazitza, baina emonda dominio pelotie Lizeagak gehiago egiten da. Galdu egiten dugu gehiago eta opari gehiago egiten dugu eta horretara irabazti gatzegu da. Eta hor dana kontetan dira. Hori da, berriz ere zaskira, berriz ere pilota aldaketa. Eta pilota hori probatzen ari da. Meina eta apesetxea. Amazazpita, ez da ondino buruz bururako bentaki, baina partidu ikusitzea bastante bentaja da. Bai, ze ez du ematen baina eta apesetxeak huts haundirik egingo duenik, ez? Ez. Oi, esku bat mintzie oso zara zartuzko eta getxitxoa joten hasi ordu nahi din eta koloka. Bai, ze apur bat entregetan hasiko balitza. Bizi mugitzen du pilota Lizeak. Ezkerrez, aso apesetxeak bipare eta legezarrean, iritsi egin da apesetxea, txokoan bikain eginau Lizeak. Haze tantoa jokatu duen, sake izan da ona, bigarren pilotak adan ere behartu egin du apesetxea, eta gero Zabaletik nola bildu duen, nola moztu duen, txapela gentzeko modukoa, 13 eta 17. Hormiai golpi motza apesetxeak, Txutxuan joan da, belaunarekin da min hartzeko arrisko ere bai, baina ondo dago, Bai, min ez dago hartu, bai, golpia. Ze ondo jokatu duen Lizeagak, Enrique, ze ondo. Partidun ostantzeko tantuko, partidu tantu gonak asko, Bai, partidu ona ari gara ikusten, Bai, ikusteko partidu ona. Bakoitzak bere doaia ditu, eta horiek baliatzen ahal egintzen da, baina partida ona ari gara ikusten. Hor da inau Lizeaga, 13 eta 17, partidan sartuta oraindik ere, sakea da. Ezkerrez bikain errestoan apesetxea boleaz Lizeaga indarrean. Apesetxea behartu zau ezkerrez, olain botera jarriko da, moztu. Apesetxeak eraman, Lizeaga txokoan utzi du orain entregatu egin du, apesetxea iritsi egin da eta txokoan luze efektuarekin ezkerrez Lizeaga. Berriz ere txokotik txokora apesetxeak altuera eman dio orain Lizeagak, ezker gantxoaz sartuko da apesetxea, behartuta apesetxea eraman, defentsa ikusgarria dakala erakutziz ezker gantxoa Lizeagak, eta nola, Zabaletik Zabaleta deja da, iritsi egin da Lizeaga, entregatu egin du apesetxeak, bipareta, Lizeagak iritsi egin da apesetxea txokoan deja da efektuarekin, eta azkenean tanto biek izan dute, tanto amaitzeko aukera eta azkenean txokoan deja da eginda tantoa gorri, baina eta apesetxeak lortu tantoa 18 eta 13. Tantoa faturi paeztako murukuina behin digerriko jak apetetxea jarpen junda, bai, zuzenean. Jarritxe beto dugu. Bai, eta tantoa urdin izan balitz, eta hortxe izan duen Lizeagak, partidan sartzeko aukera izango luke. Bai, da ero zepentzau da, apetegia. Bai, baina gorri erori da eta bost tantuko errenta baina eta apesetxeak, bi pilotariak atxeen hartzera, nekatuta, tantuko horra izan da, nekagarria, eta, bueno, bazkenean efektuarekin egindako dejadari esker, tanto. Onak gitxitzen ikusten di morokuk. Oso ondo ari dira jokatzen, biak, bakoitzak bere armekin. Baina oso ondo. Ikusteko moduko lehia ari da izaten. Eta kasteak izaki gainera, bueno, kaiolan beti izaten da, opariak beti egoten dira, buruzburukoetan opariak beti egiten dira, baina kasteak dira eta ez ondo jokatutako neurketa ari da izaten. Eta gero beste galdu inbidu, balde. Baina gu gustora joango gara etxera. Eta apesetxea garaipenetik gertu dago, bostantuko errenta 18 eta 13koan haundia da, baina hankak ondo berotuta, bueltatu behar da etxera, lana fin egin da, Asko pentsetan da partidu 22 eta 20 zeten dela partidu ona, baina nahiz eta 22 eta 2 berro eta 2 tantu. 25 llega onako tantu ginezkero. Batzutan emozioa goten da, baina partida ez da ona izaten. Bai. Eta bestatutan, tanto gutxeago goten dira, baina partida ona izaten da. Hor da ba, baina eta apesetxea, sakia egiteko gertu. 18 eta 13 irabazten, Goizuetako gaztea.
Errestoan, egin haut Lizeaga, hau ere lehia ona jokatzen. Sake Apesetxeak, luze, ezkerrez Lizeaga, Apesetxea pilotaren bila doa, aire sartuko da kantxaren erdian, ezker gantxoa. Horre bota aldrebeza egin dio Lizeagari, justu xamar iritsi da, eta azkenean tanto, 19-13. Bota aldrebeza hain, erobera, junda urrerei. Olakutan kentzota aldia. Olako hankasartu zuetan. Gai baizea. Danak ondo iti begatxa da, Lizeaga horrekin gezpalitu ba honen egin bazik guzkizut ordu non goltzatik beste leku baten da guzken duguzko. Hori da. Ikusi behi beste leku batzutan. Apesetxearen defentsa ikaragarria. Gaur erakusten ari den defentsa sona, Ba. 19-13. Behin eta Apesetxe irabazten. Goizuetan ere, daukate, Arrobi Makala. Hor da, ezkerrez Lizeaga txokoan efektuarekin Apesetxea, ezkerrez Lizeaga eraman, txokoan berriz ere Lizeaga behartuz Apesetxeak. Botera jarriko da, efektua asko erabiltzen du. Apesetxeak orain boti boleaz, behartu egin du Lizeaga, baina ondo moldatu da. Ezker gantxoa Apesetxeak, Lizeaga nahiko behartuta eraman. Zabalera naita Apesetxeak, eraman Lizeagak orain ezker gantxoa, entregatu egin du hor. Apesetxeak bipareta, Lizeagak efektuarekin deja da. Apesetxeak ezin eraman azkenerako horre. Zabaletik efektua erabiz deja da egiten duenean, badakizu eskerparetik ikusten duenean pelotak beherako joera azkar hartzen du, eta zaila izaten da eramatea, eta horrengoan ere horrela izi lortu du tantoa, beste tantu nikoso bat. Hori peloti godu justuen Lizeagak, aurrerako pelotieko da bia justuen beteta onda. Bai. Apesetxea bere kantxatuta dago, nekatut ikusten zaio, baina eutzi egiten dio, Eutzi. Eta orain efektuarekin da asko jokatzen, Apesetxea. Bai. Efektuak eta asko jokatzen ditu. Apesetxea aurreko kuadruta juten izten motzea. Hauntzi nitutza postien, Partidu ondo jogatutza Lizeagak Apesetxea. Bueno, hortxe da. 20-13 azken txampan sartuta neurketa. Momentuz, behin eta Apesetxe irabazten. Final erdietatik gertu Goizuetarra. Apur bat urrunago, une honetan Einaut Lizeaga. Behin neurketa ez da maitu. Sakean, Apesetxea, ezkerrez Lizeaga, restoan gora. Hirugarrenak, gora bialtzen duen hirugarrena, bere buruarekin azerre oparitxoa kasu honetan. Bai. 21-13. Danak eduti ez da erreza, hain errestasuna zara gola botatik da. Dena garrizea. Bueno, 21. egin du. Behin eta Apesetxeak horren beste zauxi izango da. Bere azken sakea. 38 minutu neurketa hasienetik. 21-13 Goizuetarra irabazten da hortxe da. Behin eta Apesetxea sakea egiteko gertu. Txalo artean. Azken korrikaldia egiteko gertu. Horreka txikian Apesetxea aurre egingo du Lizeagak, ez gero atzera egin du, ikusi egin du Apesetxeak eta Zabalera nahi atera dio, ondo horre Lizeaga, txokoan, eharra, iritsi egin da Lizeaga, baina gero bigarren aukeran errematatu egin du Beina eta Apesetxeak eta azkenean garaipena. Goizuetara 22-13 hartu du mendean, Beina eta Apesetxeak Einaute. Lizeaga Enrique, hasieratik aurretik gorri, 4-1, 5-2, gero 6-7 onda, hortxe momenturik onenak izan ditu Lizeagak, baina berriz ere aginte makila hartu du Apesetxeak eta azkenerako 22-13. Bai, 22-13, pelotan asko inge, pelotan asko inge bino, tantu gonak asko inge. Eta ikusteko moroko tantuek bizek itu gonak, eta zerak Lizeagak domine eta zina domine eta Apesetxeak eusteko pelotan ondo inbidata. Pizekin jago ondo eta partidu oso nahi gainara. Bueno, hemen txadukagu protagonista Izardi Patxetan eta oraindik ere gorputzari buelta eman guran, baina irrifartxu eta hori albiste ona da. Beina eta Apesetxeak gabon eta zorionak. Berdin eta eskerrik asko. Bueno, 22-13 irabaz egin duzu, majo sufrituta, baina final erditan zaude. Bai, oso gustora. Nahiko beldurrakin heldu nintzen, Einaut Lizeagak aurrekon jautu bez ikusi nun partidua eta oso partidu kompletoa egin zuen eta beldurrakin heldu nintzen, bino.
ongi indio aurreta oso gustora. Bai, gaur tanto askotan berak eraman du jokoaren ekimena bizi jokatzen zuen eta defentsan zeure honena eman behar izan duzu, Bai, Einautek ikaragarri ematen dio eta normalen gozatzen duen beti dominatu jendo eta, bueno, orduan eustea tokatu da eta ongi eutxi dio eta holaxe, irazi du. Opari gutxi eta aukera izan duzunean amaitzea lortu duzu eta horri eskerrak final erditan. Bai, oso gustora. Bueno, eta orain ze helburu dituzu, lagunen artean zaude eta pentsatzen dut, ametxe egiten hasita, txapela izango duzu helburu, ez? Bai, dudik gabe. Txapela helburu, baina aurrena semifinala irabazi, hortan jarriko du helburua eta finalera aietzen baga oso gustora eta behin aietzen baga, pues, betiko iraztea. Bueno, eta bukatzeko, jake kaiolan gaudenez, porra eskatu behar duzut. Igandean jokatuko da, Altunaren eta Peioren artekoa, ze porra egingo dugu. Bueno, Peio osong ikusi du Lauterdin ez denak osong ikusi du. Zezema bezala do, eta, bueno, altuna eta zesanik ez, altuna da, eta, bueno, 22-21, Peion alde. Bueno, eta bukatzeko, Aitarekin etorri zara gaur, Aita askotan ikusi dugu hemen, aurrera eta atzera pilotarak aldeko askotan, berak egin zuena egitea afizionatu mailan kostatuko zaizu. Bai, dudik gabe, kostako ziu. Bere pauson atzetik noa, bera asko launtzen dit, era bat atzetik du, eta oso eskertu horrengatikan, eta haber beraina aietzen gan. Beñat, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hauetxek, Beñat, apesetxearen esanak gustora gaztea, 23 irabazi ostean, final erditarako txartela eskuratu duelako, eta horren bestez lauenen artean dago, eta beste txapel baten jokoan ikusiko dugu Goizuetar gaztea, eta dagoeneko beroketarik egiten ari dira, bigarren partida, binakakoa jokatuko duten lau pilotariak Gerriko Gorriz, Beñat Zubizarreta eta Ekain Lizeaga hariko dira, eta Gerriko Urdinez, Ande Arretxaniz eta Manex Balerdi, eta lau pilotari hauek beroketariketak egiten dituzten bitartean, lehen esan dizuegun moduan, gure bideoa, gure asteroko erreportaiaren berri emango dizuegu, eta iazko finala, emakumezkoen finala gogoratuko dugu, Amaia Aldai eta Olatz Agirrezabala, nor baino nor gehiago, gozatu! Amaia, erdi-erdiko sakea, ondo erantzun dio Olatzek, ezkerrez jarriko da kantxaren erdian, Gernikarra, bolea zurrutitik Amaia, eta erasoan, bestea defentsan, pilotaka da bikaina izan da Olatzek atzera jotakoa, beste aukera bat izango du, ez du aprobetxatu, dena alde zuenean, bolea ona, orain bai, eraman ala ere Amaiak, azpi-azpitik jotakoa, hirugarrena jarraian, txokoan utzitakoak balio izan du, kosta zaio bukatzen, baina Amaiera ona eman dio Olatz Agirrezabalagak, azio defentsa erakutsi duen Amaia. Jatzen tanto irristin jau, jalan da usti bizan harrapuko, eskumeru uzkunta, da Olatzak zuloti zulura jo da, baina poizu batzuk inezkero bulta hartzei zaila izaten da. Olatzen sakea. Amaia. Txokoan utzitakoa, ondo iritsi da Amaia, atzera egin behar Olatzek. Aztertu egin dio gainera pilota eta aukera orain Dimoztarrak, txokoan utzitakoa, harrapatu, beste aukera bat Amaiak ez du barkatu, oso ondo jokatutakoa. Bigarren partida dute, aurtengo txapelketan bi hauek, final aurrekoetan Agirrezabalagak Leire garaitu zuen, 22-8, eta Larrartek Olatz Agirrezabalaga. Ezker horma ikututa aterako zaio erdira Amaiari sakea. Amaia. Olatz, ona bolea, oso ona. Era bolea zuen, zulura, eta alda ikinda eta pasauntzako peloti ezkerretik atzera. Ondo jotako boleia. Azken tantoak zoragarriak izan dira biak. Hamaikagarrena biparetaz egin duen eta behar bada karga dezente hartu du azkeneko asteetan.
eta atxeden premia izango dute. Ba, izonek partidu asko jokatzen dabe, azti honetan bihilu jokatu esan pare bat partidu. Hore igerriteako eta ondo da bilen nien, bueno, apur baten nervizu kantzut eta bai, behi eskudu mintzen da niena nervizu bine txarra izeten da, ez da zanetan ganera. Nervizu egun batzuk deskantzute juten da, behi besti juteko hori minoko denpora gehiago izeten da. Erregalu da. Estu asmatu, Olatze, bere burua saldu eta gero Erregalu inezko betikua. preso harrapatuta zeukan eta nahikoa izan du pelota zabalean ipintzea 12. egiteko. Ez du partida galdutzat eman nahi, Amaia Aldaik. Ondo junda Olatze, pues ma, hemen sufridin bideo niño, ez da, erregalu egiten damenak partidu galdu dezku ezkero. Erregolo bat ero bin ezkero, pata zein besti partidu galdu deka. Olatzek eraman Amaiaren sakea. Txokoan, Sufritzen da biz, naiz deskuti gustora ebili ez, bai sufritzen. Alegin edanak egiten. Amaia. Altura eman eta pelota atzean jarri. Azken aldi honetan hori egiten ari da eskubiz jotzen duen bakoitzean. Olatz. Amaia. Olatz, ez du gurutzatu ezkerra irea. Botera jarriko da orain, Gernikarra. Amaia. Olatzek gutz. Zabalean iruditu zait, zerbait egin nahi zuela, baina erori egin zait. Zabalea deja ditu dugu, ja. Txaloak Olatzen zat. Bizentzat, partidu hona da bizitzen da. Eraman ezkerrez, Amaiak, Olatzen azken sakea. Amaia. Olatz. Txokoan behartu nahi izan du Amaia, baina ez du lortu. Ondo atera du. Pilota ezkerrez Zabalera. Bildu. Amaiak. Frontisetik urrutira darabilte pilota. Baztertu egin zaio Amaiari. Olatz. Amaia. Oin ez dugu, deja diteko balorek itxuria, baina tantu estimudur, oingo tantu ez galtzera. Olatz, pelota txokoan, Amaia. Eskubiz Olatz, deja da ona, oso ona, bukatu da, Olatz Arrizabalagak irabazi du 2022ko Zaldibarko txapelketako lauterdikoa. Orekatua izan da partida, gora bera dezentekoa, eta azkenean irabazita zuen partidak ia ies egin dio, eta gero galduta zegoenean irabazi.
Gabon, berriz ere Olazar pilotalekutik, Zaldibartik, bigarren jaialdiko bigarren partida kontatzeko gertu daude hortxe, lau protagonistak beroketa, azken beroketa ariketak egiten, epaiaren deia ere jaso dute, gogoratu, Beñat Apesetxeak lortu duela Kaiolan lauterdi barruan garaipenak gaurkoan, Einaute Lizeaga 22 eta 13 hartu du mendean, eta orain Gerriko Gorriz ikusiko ditugu, Beñat Zubizarreta, iaz, Olazar txapelketan, Kaiolakoa, gazten mailako txapelketa irabazi zuen pilotaria, Ekain Lizeagarekin bikote eginez, eta Gerriko Urdinez berriz, Ander Etxaniz eta Manes Balerdi. Enrique, zetra zertzen diozu neurketari? Bueno, neurketa udan ibili die moduen da ibili eskero, nik uste dut favorito apur bat gorretxe dila. Ekala ikusi bida eskutatik eta zelan entorrin, lehenko hastien behul Lizeak eta ez dauze partidua santu inde. Ekala, izenaren favoritu espadatoz ondo, ez dauze inek. Ustantzen favoritu gorretxe ikusten, da kinelango lan urten dugu. Eguneko 30 gorretzen alde dut eta urdinen alde dut ama. Bai, Katedrak kolore gorriaren alde egin du bigarren partida honetan, hortxe paseio egiten lau pilotariak epaiarekin batera. Txapa zerura gorri horren bestez lehen sakea Beñat Zubizarretak eta Ekain Lizeak egingo dute. Bueno, hortxe, Ataundarrak pelota eskuetan hartu eta probatzen ari da, eta zerezana ematen ari da, Ataundarrak azken aldian, hemen Beñat Zubizarreta daukagu, iraitzek promozio mailako Kaiolakoa irabazi zuen joan den zapatuan Tolosan, gero Senarrek ere debuta egingo duela jakin dugu, beraz, bai, horre Ataundarrak eta Lazkaoko pilota eskolan, eta horre lana badago. Bai, jokun da biz, da horrek ez esango da, lan haiten da, bela, mutilek sasoiko dut zela, mintzat, entrena dute eta sasoiko. Bueno, segi dezatela lanean, eta fruituak jasoaz, hortxe ikusten dugu orain, Manes Balerdi, Gorrik aukeratu duten pilota probatzen, Ander Etxanizekin batera, gustatu zitzaigun, bikote urdinak aurreko partian egin zuen lana, eta jabak gaurkoan ere nola erantzuten duten
Debagaraiko pilotariek. Bikoti berreztxu giben da, honmenen beti gora datoz da, beti Exigentzia gora da. handitzen doa, ezta? Claro. Bueno, ikusiko dugu zer ematen duen eurketa astera doa, 10:00 zuzenean, streaming bidez, Zaldibarren Olasar txapelketan, 36. ekitaldian gertatzen den guztia zuei kontatzen, eta hortxe, Beñat Zubizarreta sakea egiteko gertu. Taunderra, bai hartu du, eta hortxe da, lehen sake egiteko gertu. Ezkerrez hartuko da Etxaniz, botera Zubizarretak pilota atzeratu, Balerdi, lehen pilotaka da, Eskuinez. Botera jarriko da orain Zubizarreta, sartu egin zaio, horre bipauzu atzera egin du, gero irriztere egin du, gero gorputzen sartu zaio, bueno, azkenerako lehen tanto urdin. Balerdi peloti eskutik eskaputen junda, junda itxuri ez, gero urte tietu injota. Bizi ateratzen zaio Mutinoni pilota eskutik. Eskumetik bai. Bat eta huts. Etxaniz eta Balerdi aurretik. Hor da. Ander Etxaniz. Bergararra. Zabaleran naita. Dizeagaren eskuinaren bila. Ezker gantxoa, ez du gurutzatu Etxanizek, ezkerrez Zubizarreta, orain Balerdirentzat aukera, Zabaletik. Bildu, Dizeaga, Zeitik. Etxaniz, ezker paletaren bila, ezkerrez Zubizarreta, iez egingo dio, ematera joan da, kentzera joan da, baina kontrol gaibeko pilotakada izan da. Larra izabaldu du, ez da kontrolo pelotik gapera. Bi eta huts urdina gaurretik. Bueno, oraindik ere motorak berotzen. Motorra berotzen, baina favorito, kabaru, favorito bat horren ninda, ez da ona izeten, Presioa baten da, la? Presioa. Hombre. Sama. Zerrenda burut beti datorzena, beti pare bat partidu gehiago, zitzea datorzenak beste moral bat azetorten dira. Hor da, Ander Etxaniz zakean, haure Zabalera. Ondo bildu du, Lizeagak, Zeitik, Balerdik. Lizeaga zazpian. Balerdi, zazpira orain atzelariek pilota. Lizeaga dominatzera pasatzeko aukerarekin, eskuinez pilota atzeratu. Zazpitik Balerdi. Lizeaga, momentuz atzelarien arteko lehia. Balerdi eskuinez, orain Zubizarreta, hauzo bi atzera egin, eta eskuinez hartuko da Balerdik eskatu egin dio, Etxanizi. Hor da Lizeaga, eskuinez, pilota atzeratuz, dominatzaile momentuz tantu honetan. Balerdik eskuinez, Zubizarretaren aukera. Pasatzen utzi du, orain Etxaniz, ezkerrez, eskuin sotamanoz, Zubizarretak atzeratu. Balerdi, zazpitik antzolako pilotariak. Ezkerrez hartu beharko da Zubizarreta, eta hirugarren hutsa, hau ere, ezkerrez pilota atzeratzerakoan, orain jartzera joan da, baina iez egin dio pilotak, 3 oparitxo, 3 eta huts. Ni pento nervioso duzlako horrezak. Bueno. Apur bat, hemen favorito eta Orgoien enpresa izupe behire. Bai, gaur hemen, esan dugu ilustra asko dagoela hemen, Gaur epazko iten dugu, Bai. Hone ze ikusten, ondo iten espaizu bat, Hori da. etorri bizor zaitik egiten di, ikusti harren entorten dira. Bai. Esker ez, Luzegi, Ander Etxaniz. Bai, baina partida bat gora bera, hauek ondo kontrolatuta, ondo begiratuta goten dira, ez? Bai, ondo zedin, baina ikusti guztetak honan partidu dutan. Bertara. Bai, partidu lan desentetxu duk ezen nien guztetak gutia, entrenamentutan bai partidu nik guzti eba. Eta nagusiaren begiti sartzea garrantzitsu izaten da gero aukera aukiteko, Eskuinez Sotamanoz errestoan Zubizarreta, eskerrez Etxaniz, Zabaletik Zubizarreta, Bildu, eta Kendu, Balerdi, Bostetik, Lizeaga, Zeitik, iez egindakoa, baina barruan, hor da Balerdi, eskuinez, hau ere ez da pilotaka da ondo gozatutakoa izan. Etxanizek pasatzen utzi du, Zeitik, Balerdi. Lizeaga, Zeitik, eskuin Sotamanoz, Etxaniz, Lizeaga, Zeiterditik. Zazpitik, Balerdi.
Lizeaga sartu egin zaio apur bat gorputzean, Balerdik eskatu egin dio Etxanizi, moztu egin du, botera jarriko da Zubizarreta. Hor da orain, Etxani txokoan utzi du, eskerrez eraman Zubizarretak, eskerrez sotamanuz pilota atzeratu buruan Etxaniz. Balerdirentzat aukera, Eskuinez hartuko da, ordu da egin du eta azkenean pilota atzeratu. Sortzian Lizeaga, Eskuinez, barruan, Pipareta, efektuarekin hor Lizeagaran pilotakadaren abiadura baliatu gura zuen, efektuarekin Pipareta egiteko Etxanizek, baina ez du asmatu 1-3. Ez da galtzau txapan, edata. Lehen tantoak Gorri. Beñat Zubizarretaren eta Ekain Lizeagaren lehen tantua izan da. Hortxe errepikapena, nola sartu duen, Gerria Etxanizek, baina ez du behar den moduan gozatu eta... Aurreko hormaratxeko aleo. Ez. 1-3, nire buruarekin azerre. Etxaniz. Hor da Zubizarreta. Bai hartu eta sakia egiteko gertu. Anaietan gazteena. Zan dugu, iraitz, profesional mailako txapelduna dela, Kaiolan. 22 eta 21. Julen Egiguren hemendean hartu ostean. Lizeaga, Zeitik. Zazpian Balerdi. Eskerrez hartu beharko da orain Lizeaga, botera Etxaniz, laugarren kuadroan, ez du behar da moduan gozatu. Lizeagak, bosterritik pilota atzeratu duran, Balerdi, Zeitik. Zubizarreta, botera, pilota atzeratuz, pilotak da ona. Bederatzitik Balerdi, Lizeagarentzat aukera, lauterdian, ez du behar da moduan gozatu. Balerdi, hor da orain, Zubizarreta, aire sartuko da Etxaniz, txokoan luze, Lizeagak eskatu, pilota atzeratu, eskerre sartu beharko da Balerdi, sartu egin zaio, nahiko egin du, botera Zubizarreta, txokoan luze moztu, nahiko egin du Etxanizek, esker gantxo bikaina, Beñat Zubizarretaren lehenengo txokoan moztu luze efektuarekin, Etxanizek jaso bai baina entregatu eta gero esker gantxoa kantxaren erdian, bikaina 2-3. Bai, oso ondo jogatu Zubizarretak, lehenengo pelotazo korta luzia zuen. Handik Etxanizi buena justu nina genien, gero esker gantxu zabalea jota gaztau. Hortxe, errepikapena esker gantxoa zuloa zegoen zabalean eta bikain gurutzatu du. 2-3, txikusten dugu Jokin, bere emaztearekin batera. Hor familia guztia etorri da, amona ere etorri da, aitita ere bai. Denak, gaur. Bueno, normala. Etxetik gertu ere bai, ezta? Hoize, etxetik gertu baita. Uste duzkero. 2-3. Da ero tzipazetako bilurri pesu. Ez, hori ez. Pipareta efektuarekin Zubizarretak, pilota atzeratu egin du Etxanizek, Zubizarretak entregatu, Balerdi, lauti, pilotak da ona, bizi. Emon Balerdi berape, Bai, Eskuinez bizi jogatzen du honek. Etxaniz, esker gantxoa txapara. Esker gantxo hor pilotaren bila joan beharra zegoen, egia da goitik bera, indargabe erori dela, baina... Goitik bera bajatu du larrei. Esker gantxo egiten ala egin du da, eta txapara. Berdinketa, 3, Enrique. Egin be ondo bizako Zubizarreta itantu iteko, holan begiri degula Zubizarreta itantu iteko, ondo arrizga bida. Ondo arrizga euskero hori bazten da, batzutan ondo urrungo larrei. Bueno, lehen berdinketa. Den 3 tantoak urdin, urrengo 3 Gorri. Beñat Zubizarreta. Sakerago. Errestoan Balerdi, Eskuinez, ondo kontrolatu du. Zubizarreta eskerrez hartuko ditut erdian, etzen erreza. Eskuinez pilota atzeratu. Etxanizek, Lizeaga, Eskuinez. Balerdirentzat aukera, bost erditik. Atzera egin du Zubizarretak, Eskuinez pilota atzeratzeko, Zeitik Balerdi. Sortzian Lizeaga, sartu egin zaio, nahiko egin du, esker gantxoa Etxanizek, oraingoan bai, nola joan den pilotaren bila. Ander Etxaniz eta esker gantxu gurutzatua indarrean, bizia. Ondo amaitu. 4-3. Bai, ez zegoen aparte Zubizarreta ere, han bueltan zebien, baina ondo gurutzatu du oraingoan. Hain beste aldezta ikusten atzen, Balerdik eskumia zemun itotza eta bastartu behorre beste ipino betu dira.
Da, claro, entrega gutxi jende hurri, no, niño. Apur bat kantzetan da nien jungo jagoz bera, bai, hau, niño, eskubiturraz, goizen ipintzen dau peloti, eta entrega guz. Izi ateratzen zaio pilota eskutik. Ander Etxaniz, Eskuinez. Jarrauteko zulora, ondo, hor errestuan Lizeaga bikain, txokoan luze Etxanizek, ezkerre Zubizarreta, pilota atzeratuz, zazpitik, Eskuinez, Balerdi pilotaren bila doa Etxaniz, ezker gantxoa ez da gurutzatutako izan, Zabaletik bildu eta atzeratu, Zubizarretak ezkerrez Balerdi, Lizeagarentzat aukera, bostetik, pilota arrotu, atzeratu eta ezker paretaren bila, baina Eskuinez hartuko da Balerdi. Zubizarretak aurrera egin du, baina pasatzen utzi du. Lizeaga gatzera eta gaizto jarri, ezin eraman sortearen kuadrotik Balerdik, launa markaioan bigarren berdinketa. Bastartu jago eta holan bastartu ezkero sortzitik eguti zailera. Etzen erreza. Handik kuadro bi irutik bultzaka etxuin jebotaten da, hortik atzerik emunin bizakor. Bai, eskerpaetean pega egin da. Jo behar izan du pilota eta ezin jaso. Manes Balerdik, launa markaioan, bigarren berdinketa, iruna eta launa egonda neurketa. Momentuz parekatua doa. Baina hau hasi baino ez da egin, Enrique. Bai, hasi baino ez da egin. Noko aguntetan da beno batu. Hori da, hor da, Beñat Zubizarreta. Eskuinez, Balerdi errestuan ondo. Lizeaga, hautik pilota atzeratuz. Ikututa baina ondo, Balerdi. Ezkerrez Lizeaga, orain Etxanizentzat aukera, ezker Sotamanoz pilota atzeratu. Zazpitar ditik, ondo eramandu kasu honetan Lizeagak. Balerdi, zazpian. Ezkerrez indartzu, Lizeaga pilotaren bila doa, Zubizarreta pasatzen utzi du, Eskuinez pilota atzeratu duena. Lizeaga izan da. Hor da Lizeaga, txokoan moztu, ezker Sotamanoa, ona. Etxanizek, baiz Lizeaga, berriz ere pilota jeitxiz, Eskuinez Balerdi. Lizeaga zeian. Altu eraman, pilota arrotu eta atzeratu. Zazpiti, sartu egin zaio Balerdiri, osta baina gainean da, ezkerrez orain Balerdi eusten. Zubizarretak txokoan utzi du, entregatu egin du, ezkerrez pilota atzeratu egin du, kasu honetan, lesionatu egin dela Balerdi, lesionatu egin da, hor hankapelotetan arazoren bat baduka, eta ez dakit, Enrique, ezkerroinean hor, bai, atxen eskatu du, jokatu ere ez du egin, tanto honetan Balerdik, eta uste dut min hartu duela. Tantoa urdin izan da, baina fijatzen bazarete, tantoaren erditik aurrera, Balerdik ez du korrik egin, parera etorri zaizkionak jaso egin ditu, baina ez du tantoa ia jokatu ere egin, eta gainera gero eskuak ezker oinera eraman ditu, eta orain aldageletara joan da. Bai, ikustera joan beharko da Enrikek, ea zer daukan, baina ez dauka itxura honik, ez dauka itxura honik, hortxe Manes Balerdik. Begiratu egin dio Ander Etxanizi, eta burumakur biak aldagera bidean. Bueno, ez daukalako itxura honik, zaintiratu txiki bat izan dezake, ikusi egin beharko du, oraindik goiz da, baina ez du jokatzeko keinurik egin Manes Balerdik, Antzolako gazteak, eta tempora eskatu du. Bueno, ikusiko du, bien bitartean, armaietan, ikusleak zain, orain arte, partida lehiatua, parekatu eta polita, tijoa, baina, kezka sartu zaigu. Manes Balerdik min hartu duelako, ikusi egin beharko da, jarraitzeko moduan dagoen, ez dagoen, zenbaterainoko da mina, alegina egiten duena edo ez, hortzik ikusten dugu, Ander Etxanizen ama, eta amona ere bai, biak ala biak, neurketa semearen eta ilobaren neurketa ikustea etorriak.
Baia bizitza guztia, frontoietan bueltan, familia honek, Txe Miguel Aitona ere bai, eta Jokin aldagelan dago. Manexi, zer gertatu zaion jakin guran. Eta pelota zalea zain, kezkatuta. Ikuskizuna, ikusi gura duelako, lehia ikusi gura duelako, eta... ez dakigulako, zer gertatu zaion Manex Balerdiri. Bueno, Ander Etxaniz badator, eta Manex Balerdi ere, korrika txikian, kantxaratu da, beraz, jarraitzeko moduan dago. Bien bitartean, hortzik ikusten ditugu, gorriak kantxan, eta Manex Balerdi, probatzen. Bueno, ia ba. Uf, esaten du, uf. Ez dakipa. Uste dut jarraitzen alegindu behar dela, jokatzen nahi du Manexek. Eta ikusen beharko da. Jarraitzeko moduan dagoen, ala ez, txalo hauek antzolako gaztarentzat dira. Pena itzela litzateke jarraitzeko moduan ez egotea, gauza da, galtzea eta beste bada, min hartuta partida utzi beharra izatea. Ez dakit Enrique zerbait aurreratzeko moduan zauden edo ez. Hemen beleunen atzeien min hartu da hori tidekari pedrada esatako moruan sentidu da bela. Ez da itxegitu da. Hortxari da lehintzen, eta bien bitartean Ander Etxaniz arrezuak hartzen, pentsa horre sakea biparetan nahi ez usten harrapatu guran Lizeaga lortu du, baina hori seinale bada. Zer arriskatu behar duen seinale. Ikusiko dugu, hortxe da, ondo morru batean. Minik emoten espotzak egia, reflex apur bat emontan eta zertu da beta, baina minik emoten mota ezin dut egidu. Hor da, eskerrez, Etxaniz, eskuinez bildu Zubizarretak. Eskuinez, Alerdi, Lizeaga pilota atzeratu, eskerrez, Etxaniz. Eskerrez hartuko da, botera Etxaniz. Lizeagarentzat aukera, pilota atzeratzeko aukera. Eskuinez atzean. Eskerrez. Jokoan sartzen orain, arriskatuz, Etxaniz dejada egin du Zubizarretak eigerri egin dio, eta orain gorriak adi daude, Etxanizek zer egingo. Arriskoak hartzen ari da, eta... Balerdi, Lizeaga bost erditik. Eskuinez, eskuin Sotamanoz, Etxaniz. Eskerrez Zubizarreta, bipareta efektuarekin Etxanizek, kanpora, horre, basuen aukera, eta ondo botatako izan da. Ondo botata, luzetxo urten da gutxo, segundaz, bai, ostantzeina. 5 eta 6. Ikusten zaioa, agresibo oldarko horrein Etxanizi, tanto aukaitzeko gogoarekin. Beste gogoa eta besti egia, hainek eta asko erain bari, besti, bera ondo jarten espada ezin jau, amaitu partiduk. Bueno, 5 eta 6. Txikusten ditu Etxaniz eta Balerdi elkarrekin berbetan. Bueno, momentuz kantxan, Manex Balerdi. Ea ba. Sakerako, Beñat Zubizarreta. Aire sartuko da Etxaniz. Botera Zubizarreta pilota atzeratuz. Balerdi, eskuinez. Lizeaga, Zeitik, eskuinez, aire sartuko da, Sotamanoz, Etxaniz, Zeina. Etxaniz bolan ez lege partidik eta atzela ez laguntzen esputza, alpere da biz. Hori sartzeko modukoa zen, horrek ez zaukan aparteko misteriorik, baina sartu behar hori ukitzeak ere, azkenean... Hori inbida, jokatzeko modu badu jokatu, doztantzin itxi. Hori. Bestela lesioa hunditu egingo da gainera eta ez toka... Bueno. Beñat Zubizarreta, purbat triste, gaude. Enrique ikusiko dugu, baina... Partida polita zigoan eta orain zalantza horrekin gaude. Momentuz, lehiatzen lau pilotaria, eskerrez Etxaniz. Altu eraman eta pilota atzeratu. Lizeaga, bostetik. Balerdi, zortzitik, eskuinez. Lizeaga, bosterditik. Etxaniz botera jarriko da pilota atzeratu altu eraman. Barruan da, osta, baina barruan. Lizeaga, eskuinez.
Pilotaka da ona, Balerdi eskerrez hartuko da, eta beko koltsoira. Bigarren kalea eskerrez Balerdik, 7 eta 6 gorriak aurretik, azken 3 tantoak gorri. Eta ezetz. Ezin du jarri ditu Balerdik, ikusi dugu, min hartu duela bost eta laukoan, eta bueno, ale egin du da, beste 3 tanto jokatu ditu, baina ez du bere burua jokatzeko moduan ikusten, eta azkenerako erabakirik logikoen hartu du, lesionatuta dago, min hartuta dago, Enrique, eta horrela ezin da jarraitu. Ez, horreta ezin da jarraitu. Behin min hartuz gero lesionu onditza ingo lokel eta alperda. Da partidu egin ez, etxaniz oinabile moruen bizen kontra ezin jau ibili. Ezin da ibili. Ez dakit, Manexekin bi hitz egiteko aukera izango dugun, kontatzeko zer kontatzen digun, aurrez Beñatekin egingo ditugu bi hitz, eta gero, Manex ere guregan atzeko moduan baldin bagaude, ea zer sentitu duen eta zergaitik erretiratu den. Bien bitartean, inori ez zaio horrela irabaztea gustatzen, baina hau ere kirola da, Beñat Gabon, eta kirolean lesioak, eguneroko kontua dira, eta batzutan bati eta hurrengoan besteari. Ez da posible izan gaurko. Ez. Ege izan ni oso gaizki hasi naiz, oso gaizki, konfiantza gabe, faio asko egiten, da gero ikusi gau ez, Manex bestuario eta sartu dela, eta zehose pasa zaiola, orduan, ez zaio bola iraztea gustatzen, baina, hala girola, bai. 3 eta 8 aurratu dira Urdinak eta Urduri xamar hasieran. Urduri, bastante ondo ikusten ditzen hasieran ez, behotzen dago ondo, baina hasierako pelote galdu ditu eta hor ja, erabat konfiantza galduta ez, eta, gaur ala barko, eta hurrengo hobeto aztegan. Bai, eta pena da, hori ez, gaur jente asko etorri da, ja final laurdenetan gaude, hola zartxapelketak tradizioa badauka, denoi gustatzen zaizu irabaztea, eta horrela amaitu beharra ez. Bai, pena bat ez, nik uste jokatzeko zeduela ez, ni baino bintzat hobeto hasiela bik, bai aurren da baiatzen, eta hoxe, kain ondo hasia, baina, pena bat partidu ezin bukau izana, eta sensazio txarrekin, itxea bai. Beñat, zer dauka Taunek, zer dauka Lazkaok, anaia promozio mailako txapeldun, zu gaur hemen, senarrek ere debut egingo du, horre lana dago horren atzen, ez? Bai, ez. Beste bagei bat ongoa, anaia gaurreko irabaztea lortu zen, ez dutasunearra pasaren ditu, baina suertez irabazizon, eta bai, senarren notizia hau ez, postekoa, beste ataundar bat, eta hola seitzen du, bai. Segi lanean eta hurrengoan izango dugu elkarren berri. Bale. Hauetxek Beñaten esanak eta orain Manex Balerdik zer daukan jakin behar dugu. Metxe, Antzolako gaztea, Burumakur, Manex, Gabon. Gabon, bai. Zeiguzu, zer pasa zaizu? Pintxazo, latigazo moduko bat sentidu dut hemen, belaunatze gemelo gain hortan, da, ezin, ez movimentu azkarrak itxeakoan ez aurrea esatzea ibili naiz, da, ezin mina, da, mina bai hankan, da, bai partidu ala atiatik. Bai, eta horrela ezin daiteke jarraitu, baina ez, minarekin. Hori da, bai, Ander be ikusi da jokatzeko zeuan, ni be pentsatzen dut ondo sartu naizela partidua jokatzeko jende, baina gero aldagela sartu eta hartan naizenetik ikusi da, bitantotan ez aurrea esatzea ibili naiz hor geldi, eta hola partidu osua, hobe publikoan dako be hola ibiltzia baino hobe lahatzia. Bai, eta aipatu zu Ander jokatzeko moduan zegoela, baina zeure, bai? Bai, nipe pentsatzen dut ondo, Bixope ondo sartu gala partiduan, erape, Beñat Zubizarreta igual hasidea pixkatu okerxamar, baina ekaime jokatzeko zeuan, Beñat beberotuko zan, da partidu hasiera politxa izan dela esango nuke, eta partidu gerria bentzat emungo gino gala pentsatzen dut, bai. Bai, eta peina itzela, ez? Ola zartxapelketak, afizionatu mailan badauka izena, eta horrela lagaberra, ez? Bai, pena hundina hori, hola lagatzia, behintzat partidu hona inda galtzia beste gauza bat izango zen, penia horreatik, hola la biarrizatia, bai. Hau ere kirolaren parte da bai, eta Manex badakizu orain atxeen apur bat hartu, ondo errekuperatu eta segi pilotarekin gozatzen. Hori da bai, eskerrik asko. Hauetxek Manexen esanak, Burumakur, Antzolako gaztea, nola ongo daba? Mutila, gaur jokatzeko moduan zegoen eta azkenean ezin partida amaitu, erretiratu egin behar
Eta ezin ba, jaialdiari espero genuen ginga hori jarri, Enrique, baina hau ere kirola bada, hau askotan gertatzen da, eta gaur Manesi gertatu zaio. Bai, hau kirola eta behin lehen euskero garrez segitzi jokatzi eta leloke dizi da, berak ezin jau rendidu, besti topera eta ezerrein ezin ja ikusten da, ezin jaena eta honen erretiru, eta ostantzien gero lezinu gondillo izeten da, honena erretiritin jau. Bueno, Manesek ezin izan du jarraitu, Alerdik ezin izan du jarraitu, eta horren bestez, amaitutzat eman beharko dugu, gaur Zaldibartik kontatu behar genuena goratu, Kaiolan, finaletako txartela, bainat apesetxeak lortu duela, eta binaka, Manes Balerdiren lesioaren ostean, bainat Zubizarretak eta Lizeagak, egin dutela aurrera, txapelketak aurrera darrai, etorriko dira partida gehiago, hurrengo eguenean ere hementxe izango gara, Enrique, eta gaur, jokoa gonden bitartean gozatu dugu, eta seguru datorren astean ere alaxi izango dela. Bai, lehenengo partidu oso guztu da, eta bigarren nien lesionego arte ondo bizek, osea, partidu gai ikusitunek ondo ikusitu. Oin ez da, ametxut lesionu da, suerte txarra. Gure partetik besterik ez, segi pilotarekin gozatzen, gu datorren ostegunean itzuliko gara. Gabon! Gabon, datorren astean.